Nik uste hori dela edozein alderdi edo indar politikoari gertadakiokena heldutasun prozesu batean. Heldutasun prozesua nori batean da erantzukizun instituzional hori hartu behar duzula momentu batetik aurrera edo bueno, hauteskundetara hain zuzen aurkezten zehaz bakarrik erakusteko zure giharra eta zure muskula noraino iristen den, ez da? 40.000 boto, 60.000 boto, giharresa da, bueno, amaitzen da erantzukizun aurrengo gunean, ez da? Zenbatu, asko geha eta listo. Uste horrek ere badula beste bigarren aldea eta da ardura horiek hartu behar dituzula derrigor. Egia esan da, Euskal Herria hortan ere, nik uste oso kasu berezia dela. Oso adibide gutxi daude munduan, klandestinidadetik milioika euro kudeatzera, iaia bi bizpairu hilabetetan pasatzea. Are gehiago oso esango nuke. Oraindik ere, legezkanpo dagoen erakunde batek ardazten duela hain zuzen ere, momentu honetan, ba, Gipuzkoako Diputazioan ba, gehiengoa duen gobernua, ez da. Hori, bueno, independentzia prozesuetan gertatu izan da, ba, Argelian. Ba, Argeliako mugimendu independentista, ba, bueno, gerra maitu eta horrengo gunean jakudeatzen ari zen. Baina, olako adibide gutxi dago independentzia nazional prozesoietatik kanpo, ez da? Eta hortan ere badago erronka Euskal Herrian, eta bereziki Ezker Abertzalearentzako badago erronka zaila, baina, era berean ere, nik uste, interesgarria eta politia ere bada, ez da? Noski kontraesanak sortuko dira eta sortu beharko dira, baina, kudeatzen da jakin behar da, ez da?